Foru Aldundiak Patzen Barikuan aurkeztu ebana izan zen eguaztenean aurkeztu zuena, ezta? Orduan ikusten duguna da, 3 egun hauetan Foru Aldundiak egin duena izan da, apur bat adarra jotzea. Orduan, zentzu hortan, guk ez dugu ezer ulertzen, zeren aurkeztu zuten azken tekstua, iaia zan lehenengo antzekoa. Ikusi duguna izan da, iaz beraiek sinatu genuena ez dutela betetzen, eta oin esatea urte bat terdira eroatea, guk ez gara fidetan, baina ez gara fidetan beraiek egindakoagatik. Behin da berriro esaten dute fidatu behar garela, baina ikusten duguna da, iaz akordio bat sinatu zutela, non lanpostu zuntziketarik ezala egongo, eta hain planteatzen dutena da, urte bat erditan lanpostu zuntziketa egongo dela. Guk hori ez dugu lertzen, ez zaigu batere normala iruditzen, gaur greba mugagabea astean deitzen digute ostiral honetarako, eta gu asteburuan zehar, pasaden ostiralean ja komentatu genioen Foru Aldundiari, prest geundela asteburuan zehar bilerak egiteko. Ez digute deitu, eta ez daukagu inolako albisterik. Orduan, hori egiteak, behin esaten Itziar Garamendik esan dauenean egingo zutela alzuten guztia irtenbidea emoteko, ez dauka inolako zentzurik. Hor ikusten da, beraien benetazko borondatea eta irtenbide bat bilatzeko ez daukatela inolako borondaderik.